Ongi etorri historia hotzatu saiora. Non denboran zehar bidaiatzen dugun mundua aldatu zuten pertsonaiekin hitz egiteko. Gaurko atalerako gure sormena eta jakin mina, margolari, asmatzaile, eskultore, arkitekto, ingeniari, anatomista, botanikari, idazle eta geografo batekin elkartuko gara. Liluragarria dirudi, ezta? Duela 500 urte baino gehiago Italiara bidaiatzen ari gara, pizkundearen bihotzean. Pizkundea aldaketa handiko garaia izan zen. Italian hasi eta Europa osora zabaldu zena. Bere izenak, berpizkundea esan nahi du jendeak antzinako Grezia eta Romako artea, zientzia eta filosofia berreskuratu nahi zituela, baina beren garaira egokituz. Aurkikuntza, asmakizun eta artelan ikusgarrien garaia izan zen. Hiriak margolari, eskultore, arkitekto eta pentsalariz beteta zeuden. Mundua modu ezberdin batean ulertu nahi zutenak. Gure gonbidatua, 1452an jaio zen, eta bere garaiko eta inoizko artista eta asmatzaile bikainetako bat bihurtu zen, Leonardo da Vinci. Asmatu halko zenuke non jaio zen? Pista bere izenan dago. Hori da! Vinci jaio zen, Florentziatik gertu dagoen herri txiki batean, Italia. Garai hartan, ohikoa zen jatorrizko lekua abizen giza erabiltzea. Leonardo da Vinci ezagutuko duzu agian bere lan ospetsuagatik, hala nola Mona Lisa, edo La Gioconda italiaraz. Bere irribarre misteriotxudun erretratu horrek beti gure begira dagoela dirudi, nondik begiratzen diogun kontuan hartu gabe. Agian, azken afaria ere ezagutuko duzu. Historiako margolan ospetsuenetako bat da, non Da Vincik, Jesusek bere dizipuloetako batek traizioa egingo diola iragartzen duen unea irudikatu zuen. Baina, ez zuen margotu bakarrik, makinek diseinatu ere egin zituen, giza anatomia aztertu zuen eta natura xehetazun handiz behatu zuen. Kuadernoak marrazkiz eta bere aurkikuntzez eta ideien oharrez betetzen zituen. Naiz eta batzuetan deszifratzeko zailak izan, alderantziz idazten baitzuen, baina agian hobe da berak azaltzea. 3, 2, 1, errenazimendura! Lortu dugu! Florentziara iritsi gara, eta nire informazioa zuzena bada, Leonardo da Vinci maizuaren tailerreko atea izan behar du hau. Sartu. Leonardo maizua, eskerrik asko gu gonbideatzagaitik. Ongi etorri, beti dago lekua hemen ezagutza egarria dutenentzat. Beno, horrek deskribatzen ditu historia hotzatuen entzulea. Az gaitezen hasieratik. Nola hasi zen ikasteko maitasun hau? Galdera ona, uste dut zelai, mendi eta ibaien artean hasi nintzelako dela. Nire familia esen aberatsa, beraz, ez nintzen eskolara joan beste aurreak, bezala. Neure kabuz ikasi behar izan nuen, beti izan naiz oso jakin mintzua. Orduak eman dituen natura behatzen, txoriak nola egan egiten zuten. Ura nola kurbatzen zenet lortzean, edo landareak nola hasten ziren ikustean. Ikusten nuen guztia marrazten nuen ulertzen saiatzeko. Liluragarria. Egia da jakin mena dela ezagutzaren oinarria. Baina, nola jarraitu zuen bere ikaskuntza eta trebetasunak zabaltzen? Beno, nire bizitzaren historioa kontatuko badizut. Uste dut harreman pizka bat izango dugula, ezta? Beraz, utz diezaiogun formalitateari, deitu iezadazu nire izena bizenez. Ez da egunero historiako genio handi batean aurrean egoteko gaukera izaten. Ondo da, ados. Hasi nintzenean Florentziara joan nintzen bizitzera. Hiri handiagoa zen, filosofia naturalarekiko grina zuten jendez betea, ni bezala. Entzule maitea, garai hartan, gaur egun ezagutzen dugun zientzia naturalak terminoa, ez zen existitzen oraindik, beraz, filosofia naturala ditzen zioten. Barkatu etenaldia, jarraitu dezakezu. Hemen Florentzian, Andrea del Verroccioren kastun gisa hasi nintzen. Bere tailerrean margotzen, eskultzen eta metalekin lan egiten ikasi nuen. Nire irakasleak irakatsi zidan artista on batek argia, formak eta baita anatomiak ere ulertzen dituela.
Geroago nire proiektuetan aplikatuko nuen irakaskuntza. Konturatu nintzen artea eta natura ez zeudela bereizita. Trazu eta edo pintxelkada bakoitza esperimentu bat ere izan zitekela. Eta horrek inguruko guztia hobeto ulertzen lagundu zidan. Irakasle, badakigu lan asko sortu dituzula eta ideia ugari izan dituzula. Baina, egia alda ez zenituela beti zure proiektuak amaitzen? Hori egia da, baina ez nahita. Beti zegoen zerbait berria ikertzeko. Egun batean natura eta bere mugimendua margotzen eta zirriborratzen hariko nintzen. Beste egun batean, giza gorputza aztertzen nariko nintzen. Bere barne funtzioak eta ura osatzen duten hezurrak eta muskuluak ulertzen. Eta hurrengo gunean, harriak altxatzeko makina bat diseinatzen hariko nintzen, edo egan egin ahal izateko. Nire amets handienetako bat da, balzenekien hori. Zoragarria izango litzateke makinek, txoriek eta zaguzarrek bezala egan egiten laguntza. Hainbat diseinu marraztu ditut nire kuadernoetan. Harrituta geratuko zara esan behar dizudanarekin. Urte asko barru, teknologia eta tresna gehiago garatu direnean, marrazki berberak berrikusiko dira eta hegazkinak, helikopteroak eta baita parazutak ere sortzeko inspirazioa emango dute. Nire garaian egan egiteko eta bidaiatzeko aukera ematen diguten makinak eta tresnak. Zein zoragarria, gustatuko litzaidake. Hegazkin horiek ikustea, deitu zenien? Beno, nahikoa da niretzat gaur egiten ari naizenak. Etorkizunean ondorioak izan dituela jakitea. Hori da, naiz eta ez da izan erraza. Zure kuaderno asko oso zailak izan dira deszifratzeko. Egia da askotan, alderantziz idazten dituela, eskuinetik eskerrera eta letrak alderantziz jarrita. Izpilu batean islatzen badira bakarrik, irakur zitezkeen egin ote nuen. Eta horrela inork ideiak ez kopiatu ez zitzan. Edo eskerreko eskuarekin idaztea gustatzen zitzaidan, eta horrela ez nuen papera tinta zikintzen eskua gainean pasatzen nuenean. Gertu bagaude ere, gaur ez dudan sekretu bat da. Badirudi misterioa ez dugula konponduko. Alda dezagun gaia, badakigu teknika asko erabili dituzula zure lanean. Azken afariari buruz hitz egin altzen iguke, zure ustez, zerk egiten du hain berezi? Mahaian eserita dauden 13 pertsona ez ezik, haien emozioak ere erakutsi nahi dituen. Jesusek bere disipuluei horietako batek traizionatu duela esaten dien unea oso impactatea da. Batzuk harrituta daude, beste batzuk haserre. Batzuk egia den ala ez galdetzen ari direla dirudi. Haien keinuek eta adierazpenek berez hitz egiten zutela ziurtatu nuen. Ziurtatzen dizut lortu duzula. Zure beste lanik liluragarrienetariko bat da? Mona Lisa, oso ospetsua da. Nola lortu duzu bere begirada eta irribarre aldatzea gelako nondik begiratzen duzun arabera? Oso galdera ona. Nire hainbat margolanetan esfumato teknika erabili dut, non kolore geruza oso mehe matzuk margotu nituen. Irudiari sakontasun handiagoa emanez, eta argiaren jolasei esker, irribarri gehiago edo gutxiago egiten ari zela ematen zuten, ikusten zen angeloaren arabera. Horregatik badirudi beti dagoela begiratzen. Sinestezina, benetako miraria da Mona Lisak ikustea Parisko Louvre museoan. Egia da, badirudi bere begirada jarraitzen gaituela zenbat urrun mugitzen garen kontuan hartu gabe. Hau da, bere aurrean pilatzen diren ehunka turistek mugitzen uzten badigute. Eskerrik asko hau guztia kontatzea gaitik. Beste zerbait gehitu nahi alduzu? Burdina erabilarik gabe erdoiltzen den bezala, jarduerarik ezak adimena erdoiltzen du ere. Harrigarria, hitz jakintxoak maizu, arrazoi osoa duzu. Ez diogu inoiz pentsatzeari utzi behar. Beti dago zerbait berria ikasteko egunero. Gustatuko litzaidake zure asmakizun eta lan izugarrei buruz hitz egiten jarraitzea, baina joan behar dut. Atzo gauean espazio ontziak kargatzea ez du zitzaidan. Hala ere, ondo pentsatuta ziur nago zerbait diseinatuko zenidak ezula, bere ala kargatzeko. Beno, hobe dute zaitut gehiago molestatuko. Mila esker zure denbora gaitik. Laster arte, lagun. Gaur, Leonardo da Vinci buruz ikasi dugu. Margolari, asmatzaile eta zientzialari zoragarria. Bere lanak zehetasunei ematen dieten arreta izugarriagatik, emozioak transmititzeko moduagatik eta bere garaiko teknika aurreratuengatik dira ezaguna. Asmakizun eta aurkikuntzez betetako bere kuadernoak benetako altxor bat dira zientziaren eta artearen historia da.
Da Vinci gogorarazten dugu jakin minak eta sormenak mende batzuk geroago ere inspiratzen jarraitzen duten bideak ireki ditzaketela. Eskerrik asko historiak ahotsa du gurekin bat egiteagatik. Hurrengo atalean beste garai batera bidaiatuko dugu bere arrastoa utzi duen beste figura bat ezagutzeko. Nor izango da? Laster arte!